bideo honetan saiatuko naiz eskumako kalkuladora, oda, pizkat zarragoa dan kalkuladorarekin kalkuladora zelan erabiltzen den trigonometriarako. Vale? Bueno. Egin behar dugun lehenenko gauza, da, jakinda graduak, angeluak, gradu sexagesimaletan, radianetan edo gradu centesimaletan neurtu aldirela, eta guk sexagesimalak erabiltzen gabizela, kalkuladoratan hori deg moduan agertzen da. Vale? Hemen hori ez dagoen, marka horretan dago tablatxo bat, nun agertzen diren zenbat modu desberdin, zenbat modu desberdin aditugun geuk definido hemen eta zelan eitzen dan. Bueno, deg kokatzeko mode bost, da, ez da ikusten ondo, baina sinistu. Vale? Zuek mode bost klikatzen baduzue, agertuko da hor goiko partean ezainean di, txikitsuago, deg, eta maiuskule. Bueno. Horren, zeintzu dira, hemen erabiltzen dira zen teklak. Bueno, sinu, kosinu eta tangente, bardin, eta bere gainean agertzen dira sin minus bat, kos minus bat, tan minus bat, horiek shift tekla, edo batzutan zarragoa bada, hemen shift baino INV inf agertzen da, eta gero bai, dago tekla hau, gradu minutu da segundutara pasatzeko, gehi, hemen parentesina. Vale? Bueno, imagina, kalkulatu nahi dugula, aurreko bideoan ere egin du moduan, kalkulatu nahi ditugula, adibidez, sinu 38 zen badan. Zer egin behar dugu? Bueno, kalkulatuetan gauzak aldrebes idazten dira. Lehenengo, kantitatea, 38, gero, sinuari emon, eskatu betu idatzeko, hau neko desastren azni. Vale? Sin bardin. Vale? Eta moten dago, bueno, bardin barik. Bardin barik, sobran dago. Emoten dira, balioa. Kasu honetan, 0,6 bat, bost, 6 bat, lau, zazpi, bost. Bai? Boa. Zela nengo dugu idazteko lehen ipine duguna. 20, tangente berrogeta lau, bider tangente berrogeta mazortzi, zati, tangente berrogeta mazortzi, ken, tangente berrogeta lau. Bueno, zelan angeluak idazten diren harinago, vale? Eta eragetak markatzen diren momentuan egiten direnez, hemen komeni da angeluekin hastea eta goiko biderkaketak aldrebes egitea, da. Berrogeta lau tan bider berrogeta mazortzi tan bider 20 zati eta orain bai, parentesia dako tekla bat, bai berrogeta mazortzi tan ken berrogeta lau tan eta sarratu parentesia, vale? Eta hemen bai, uste dut bardin emon behar dela. Nago ziur. Egingot segituan, ataratzeko zenbadan, berrogeta lautan, bider berrogeta mazurtzitan, bider 20, zati, parentesia, berrogeta mazurtzitan, ken, berrogeta lautan, parentesia, bardin, vale. Eta moten dago, bardin emon behar deko, berrogeta sortzi, koma, bat, behatzi, zazpi, bost, bi, bost. Hau zedan amosten badugu, geratuko zat, berrogeta sortzi, koma, zazpi.
Gogoratzen baduzue, zelan gogortuko zu, izpadugu egin ondinoko. Barkatu. Badago beste erabilera bat, borrenko tauze dana, eta da, jakin barik zein dan angelua, sinu, kosinu tangente moten badigute, zelan kalkulatzen dan angelu. Adibidez. Kosinu alfa berdin minus 0,6 bada. Vale? Alfa zelan kalkulatzen dugu. Alfa da angelu bat non bere sinu minus 0,6 da. Vale? Bueno. Nahita zuek ondineko ez jakin, olako angeluak bat baino gehiago izango dira. Baina, kalkuladorak emoten digu bat. Vale? Bueno, hori zelan kalkulatzen da. Eingo dugu. Shift ben ordez INV agertzen bada inf, vale? Cos eta hemen 0,6 minus. No, barkatu. Hau da bestean. Barkatu. Hemen beti zenbakiak aurretik. Hau da. Nik emongo eman. 0,6. Eta gero, plus marra minus ikurra aldatzeko. Eta gero, shift eta cos. Eta moten dau. 0,6 minus shift cos. Eta moten dau zuzenean. 134,42600 lau. Claro, hau dira graduak. Zelan pasatzen dira gradu metuz ezaguntara? Segituan emon, hemen, shift eta gradu, minutu eta segunduen teklara. Eta moten dau, 134 gradu, 25 minutu, nahiz eta borobil bateaz agertu hor pantailan, 36,2 segundo. Vale?